Iñaki Osa Goikoetxearen sakearekin hasi dira hirugarren seta jokatzen. Sake luzea. Lekerika. Ona bat, tanto galleti paso du. Bat eta utz gorri. Erazolako jaikixin dauen pelotik, eh? Orgoiko partido zure itxen dabeen, ez da? Bote korridora sartu hor saspi sortzi garriko horre ingurun, eta deitxi bera lotazu oso. Goikoren amazaz pigarrena. Lekerikaren errestoa. Ezin kendu Goikori. Zumaiarra agintzen. Ondo sartu da barrura. Erik. Eskatu Goikok. Rebote eskubiz. Lekerika. Goiko. Beratzearen kuadrora jetxita. Erik. Zulaaren bila. Erki Eutsilio. Ibai Erkiagak eta bote egin arazi. Pelota zaila zen erik entzat. Oso zaila. Aurrera tuta Lekerik orain, egurrean. Goiko. Egurria ondo hartu dio Lekerikak. Eskubia sartu eta botea ginen azi, Ibai Erkiagak, bi eta utz. Enkanto politxe guztien abiz, espetakulo politxe, eskumia sokatzen eta goitxi bera holan goitxe da olako pletaritzek ikusti lako partidu bizi honbi da, orlisto honbi da goitxu zelako boti indauen eta Erikek horbote korri gara punta-puntan jodau baina derri bat sartu iban Lekerikan buruz gain pasoko ban errez. Zera hobea eman diote Aia Laifekoek hirugarren setari. Goikoetxea. Lekerika. Goiko. Ondo Erik. Erkiaga. Barrura Eriket, tanto. Bat eta bi. Horre, Ibai ekibokada, boi eskatutza, Goikoetxeak errebotetik, berak errebotitako, eta Ibai sartu da rebesaz. Eta gero ba, ez da guazmau, ez da kantxe erditzen zier, emotza errebote luzie Eriki, eta ondo erroteo Erikek, horrezkerrek orman ondo pinitza. Motela eta dabe Erikek eta Lekerikak. Goikoetxeak ginen duitxe itxena bila bizizaz. Horixe esan nahi izan dio Erkiagak keinuarekin Goikori. Lota motela atera duela Erikek. Ez du asmatu horre batean. Aukera guztia Erik entzat. Erkiaga. Gara, erori gintzaio. Iru eta bat. Aitoren erremata izan da nahiko eskasa. Bai, nahiko eskasa. Erik erdibidin junda, bai ormabikora, bai barrure, eta duel nervioso, bine doa apur bate Goikoetxea, eta ez da osmo ondo erremata. Euren pelota atela dute. Eta saketik bertatik, saiatuko da Goikoetxea. Aurkariak mendean hartzen. Iru eta bat. Lekerika. Ipareta. Arrapatuko du Goikok. Gurutzatu. Eutsi Lekek. Hori ere bai. Txikitzera, txikitu du. Lau eta bat. Eskura daukate. Garaipena baina. Azkena falta. Horlek berandu xamar bota da Bornabiku, Partido zuen zirezto bota bat berabez. Eta
Eko txaba barrure juten izako, ez da. Oingun bat bota dau. Eko arrizgaute ya partidua azkenin isise tanto indau da. Azkenin goiko listo gondau da portadia ze tanto hona indau. Azken tantaren bila abiatuko da. Inoki osa goiko etxea. Zaloak. Aitzuri pilotarekoan. Erik egeztu sartzerik izan, Lekerika. Goikoetxea, azken pilotakadaren bila, zer pilota sartu duen Erikek. Errebotea, Goikoetxea. Lekerikaren pilotakada bukaina. Erikek oso pilota gatsa sartu dago, eh? Goikoetxeak atropeiar esategun ez da... Pelotari xangainera botata junda peloti eta defensan eitu zelako peloti zartu dauen eskubateaz. Egero Lekirikak ondo eskumia esan eskerrako orman ondo binitza goikoetxea. Bi eta lau, beste idu tanto beharko lituzkete Erikek eta Lekirikak finalean sartzeko. Erkiaga. Erik. Goikoetxea. Lekerika. Ibai Erkiaga. Kanpora eta bukatu da. Goikoetxea eta Ibai Erkiaga irabazle. Bi Zumaiar izango dira inigo finalean. Ba, ondo merezitxe, Goikoke. Kriston partidu joatu dago, eh? Ibaike utz batzuk itxue hasieran eta berak hartu dago responsabilitatea Goikoetxeak eta pelota bizitxe aprobetxe dute tantu ikusgarrisek itxu Erik eta Lekerik alegindu izta defensan alizena modun pelota horrek erantzuten baina azkenin Goikok beran legi jasarri dago.